Bideo honen bidez didaktika gunean zer daukagun ikusiko dugu eta nola bilatu. Hasteko helbidea sartuko dugu. 3 V bikoitz, guk hemen daukagu, .didaktika.aek.org. Bai, eta hemen sartu gara didaktika gunean. Gu zuzenean sartzen gara asko erabiltzen dugulako, baina bestela nahikoa izango zenukete zuen erabiltzaile izena eta pasahitza sartzearekin, bai? Eta ondoren pantaila honetara etorriko zinatekete. Bueno, hau da, orri nagusia. Hemen batez ere bi gune dira erabilienak, goiko hauek, baliabide didaktikoen bankua, horrera bideratzen dira didaktikatik bankura sartzea erabakitzen diren baliabideak, eta ekarpenak hauek edonork egiten ditugu, interesgarria iruditzen zaiguna edo erabilgarria iruditzen zaigun guztia, gune horretara bideratzen dugu. Eta gainontzekoak, hemen ditugu foroak, berriak, eta beheraxeago fitxategiak, hemen fitxategi zaharrak topatuko genituzke, eta nire kontua, nork bere kontua kudeatzeko gunea. Eta hemen orri nagusi honetan dugu bilaketa egiteko lehen aukera, eskuinean eta goian dagoen lauki zuri honetan, bilaketarako hitza idatzi, eta bilatzaileak zer bilatzen du? Hitz hori idatzi dugun bezalaxe. Non egiten du bilaketa? Bai baliabide didaktikoen bankuan eta bai ekarpenetan, eremu guztietan. Baina hitza idatzi dugun bezalaxe bilatuko du. Orduan, adibidez, adibide bat egingo dugu. Guk, ez dakit, aurkezpenak edo lantzeko zerbait topatu nahi badugu, hor ikusten duzue aukerak ematen ditu berak, idatzita dauden gauzen artean. Adibidez, aurkezpenak lupari eman, hemen bilatzen ari da, eta hemen dauzkagu bilaketaren emaitzak. Hemen ikusten dituzue zerrendatuta aurkezpenak hitz hori, bai, izenburuan, azalpenean, gakoitzetan, bai, nun edoan hitz hori daukaten material guztien zerrenda. Bueno, goazen atzera eta baliabide didaktikoen bankuan sartuko gara, bai? Hemen marrazkiaren gainean klikatuta, eta hemen topatuko ditugu, bilaketa egiteko beste modu batzuk. Hemen ditugu lehengo moduak, bai? Eta horrez gain beste modu batzuk ikusiko ditugu. Bueno, hemen baliabide didaktikoen bankuan hiru atal nagusi dauzkagu, bai, ezkerretik eskubitara, hemen ikasmaterialak, bigarren honetan dokumentuak eta testuak, hau da, idatziak, audioak edo bideoak solte, Eta hirugarren honetan baliabide didaktikoak, bai, hemen ikusten da ze baliabide mota ditugun, oinarri didaktikoak eta curriculuma, gida eta dokumentazio didaktikoa, tresnak eta ereduak, eta beste baliabide batzuk linguistikoak eta teknologiari lotuak. Guk hemen autoikaskuntzan bi baliabide baditugu hemen sartuak eta erakutsi egingo dizkizuet. Batetik, gida eta dokumentazio didaktiko bezala sartuta daukagu tutoretzetan egitekoen proposamena, bai, zer egin tutoretzetan, Hemen daukazue, zer egin tutoretzetan. Hemen azalpena eta fitxategiak, erantsitako fitxategiak. Eta beste atal batean, tresnak eta ereduak biltzen dituen atalean, orain ikusiko dugu, hemen tresnak eta ereduak, hor sartuta dauzkagu autoikaskuntzako fitxak. Orain arte erabiltzen ditugun fitxa guztien bilduma, hemen dituzue formatu ezberdinetan, bakoitzak egokien deritzona aukeratzeko. Bai? Eta, bueno, goazen berriro hasierara, jarraituko dugu bilaketa moduak ikusten. Hemen gaude berriro baliabide didaktikoen bankuan, eta, bueno, zehazki ikasmaterialetan, ibiliko gara. Bueno, ikasmaterialetan ikusten duzue hemen badago batetik arakatu materialen zerrenda, hor material guztiak. Agertuko zaizkigu. Eta beste berezitutako materialak edo nahi baditugu, ja, halakotarako edo gauza zehatz baterako zuzenean materiala topatu nahi badugu, hemen dauzkagu lau multzotan berezitutakoak. Iparraldea, iparralderako prestatutakoak, autoikaskuntza, autoikaskuntzan erabiltzeko eran moldatutakoak, barnetegiak, barnetegietarako, eta xede berezietakoak. Bueno, guk hasteko guztiak ikusiko ditugu, bai? Arakatu materialen zerrenda, ikusiko dugu hor sailkapenak edo bilaketak nola egin ditzakegun. Bueno, hemen ikusten duzue, hemen beti, orri nagusian berrienak agertuko zaizkizue agerian, Hori, bilatzailerik gehienetan bezala, azkena igotakoak egongo dira hemen. Eta hemen, bilaketa zehatzagoa egiteko modua daukagu eskubiko zutabe honetako ezaugarriekin, bai? Orduan goitik behera ikusten duzue maila, gezi horri klikatuta, hemen agertzen dira mailak eta azpimailak. Gero hegoalderako ala iparralderako nahi dugun aukeratu dezakegu, bai? Bueno, hegoalderako bezala sartuta dagoen edo iparralderako moldatuta dagoen, bai? Hemen, gero ikusiko dugu. Eskaintza motaren araberako aukera ere egin daiteke, edo denak aukeratuta, edo bereziki bat edo beste. Eta azkenik ikasmaterial solteak nahi ditugun, ala bilduma osatutakoak, material bildumak ikusi nahi ditugun. Bai? Eta gero ja hemen, beste material mota, ariketa, taza, beste zerbait, edo jarduera edo aktibitatea den, baldin badakigu, aukeraketak egin ditzakegu. Trebetasunen aukera ere hemen daukagu. Bai, ahozkoaren ulermena, eta beti idatzizko adierazpena, bueno, guztiak. Eta bilaketarako hitzak ere bai, hitzak edo terminoak, bai? Bai, bankuaren eremuan bilaketa egiteko edo gakoitzetan bilatzeko, bai, hor materiala igotzen denean, material bakoitzari egileak gakoitz batzuk atxikitzen dizkio, bai? Adibidez hemen daukagu asteburu pasa programazioaren barruan, hitz gako hauek jarri dizkio egileak, bai? Bidaiak, etorkizuna, jaiak, bai? Bueno, pues, hemen idazten duguna gakoitz horien artean bilatuko luke, ez gainontzeko eremuetan, bai? Adibide batekin nik uste hobeto ikusiko dugula. Hori bai, zenbat eta aukera gehiago egin, gogoratu murrizten ari garela, Aukerak, ez dira bat edo besteren artean ez du bilatzen, baizik guk hemen adibidez aukeratzen badugu, B2 mailarako, bueno, hegoalderako, autoikaskuntzarako, ikasmaterial solteak, eta gakoitzetan, nik zer dakit, oporrak gaia lantzea nahi dugu, ez? Orduan, ezaugarri horiek guztiak betetzen dituen materialaren zerrenda emango digu ea zerbait badaukagun, begira, hemen dazkagu, bai? Ezaugarri horiekin dauden materialen zerrenda hemen daukagu. Bai. Bueno, hemen beste kontu interesgarri bat bada, gakoitzetan bilatzaileak berak laguntzen digu, bai, gu zerbait idazten hasten garenean, hizki segida hori, nonbait, hasieran, erdian, bukaeran, daukaten gakoitzak emango dizkigu. Bai, adibidez, nik zer dakit, ai, hor hasi naiz, da, hain daukana, edo maila, ai, hor tartean dauka, edo aizu, honek hasieran dauka, ai, bai, hitz segida honekin, hizki segida honekin sartu diren gakoitzak agertzen zaizkigu, bai, pixkat pista bezala, balio izaten du askotan. Bueno, nik ikusi nahi dut, adibidez, aisia gaiarekin, bai, badaude gauzak sartuta, ea zer dagoen. Baina, kendu egingo dizkiot mailaren Baldintza kenduko diot, eta hortan utziko dugu, bai, autoikaskuntzarako nahi dut eta. Orduan, aplikatu, beti eman behar zaio horri, bai. Aplikatu, eta hemen ageri dira gako hitzetan, bueno, hitz gakoetan, aisia, ikusten, hitza sartuta daukatenak. Bueno, gero gako hitzekin lotutako beste kontu bat, guk gakoitz hauetakoren bati ematen badiogu, adibidez, elkarrizketa, azalduko zaizkigu gakoitz horrekin dauden material guztiak ere, eh? Hemen, elkarrizketa, eta bueno, hemen dauzkagu elkarrizketa hitzarekin dauden guztiak. Goazen berriro hasierara, baliabide didaktikoen bankura, eta hemen ikusiko dugu, bueno, materialen zerrenda osoan ibili gara lehen, baina hoi berezituta ere baditugu multzo batzuk. Adibidez, hemen sartuko bagina, hor daukagun guztia autoikaskuntzarako moldatuta dago. Orduan hemen egiten dugun bilaketan autoikaskuntzarakoak aterako zaizkigu, bai? Barruan gaudelako. Hemen daude azken iotakoak. Hemen, atera egin genituen bildumak ere, hemen dauzkatzue autoikaskuntzako bildumen zerrenda, bai? Gero bisitatuenak, bai? Eta hemen goian, bilaketa pixka bat zehazteko aukera, bai? Maila eta azpimaila aukeratuta, material mota, bilduma den edo ez, bilduma ala ikasmateriala, lehen ikusi ditugunak, bai? Trebetasunak, eta zenbait hitz zehatzekin bilaketari laguntzekoak. Eta gero aplikatu egingo genuke. Bueno, goazen atzera, ja, bilaketa egiteko geratzen zaizkigun aukerak ikusteko. Bai, ikusten duzue hemen, hau materialen zerrendan ibili gara, baina hemen badira beste hiru ezaugarriren bidez materiala bilatzeko moduak, bai? Adibidez, hemen daukagu arakatu helburu eta edukien zerrenda. Bueno, hor sartuta, orain arte sartu diren materialei atxiki zaizkien helburu eta edukiak topatuko ditugu, bai? Bueno, ikusi hemen jartzen du zenbat diren orotara, 3009. Orduan, hemen guztiak egongo lirateke jarraian, baina nolabait bilaketa mugatu nahi badugu, hemen daukagu maila edo azpimaila aukeratzeko modua, hizkuntz gaitasunak ere bai, edo beste arlo batzuetarako baldin badira, normalizazioari dagozkionak hor egongo lirateke, ikasteko gaitasunarekin lotutakoak hemen, eta hitz jakinen bidez bilatu nahi bada, hemen daukagu aukera hori ere. Bai, orduan, bueno, adibide bat ikustearren, bai, ikusiko dugu, esate baterako, A2 bat azpimailan, hiztegia lantzeko zein helburu eta eduki dauden sartuta oraingoz, eh? Sartuta dagoen materialekoak dira hauek. Bai, hor dauzkagu hauek guztiak, eta adibidez, janariari buruzko hiztegia ikasi. Bueno, material hauetan, eta maila horretarako, bai, bilatu dugun, bueno, azpimaila ere bai, jarri dugu, A2 bat, azpimailan material hauetan dauzkagu hiztegia lantzeko, janariari buruzko hiztegia lantzeko lanketak, bai? Jarduerak, ariketak, bai, hemen jartzen du, bai? Maila zer den, ataza, jarduera, aurrez aurreko taldeentzat den, edo autoikaskuntzarentzat, autoikaskuntzarako den, bai? Bueno, hor helburua eta edukiari dagokiona. Beste modu bat ikusi dugu. Ea, goazen barrura, hemen, etiketen bidez, bai, hori lehen pixka bat ikusi dugu, etiketak edo gako hitzak dira, bai. Hemen dauzkagu etiketa guztiak, bai, alfabetikoki hemen A hizkiaz hasten direnak, Gero izango ditugu hemen B hizkiaz hasten direna, zuzenean jo nahi badugu, bai? Baina bueno, hemen ikus dezakegu zein etiketa sartu diren, orain arte. Eta horien bidezko bilaketa egin. Eta hirugarrenik komunikazio jarduera edo deskriptoren bidezko bilaketa ere egin dezakegu. Bai, hauek txantiloitik hartutakoak dira, hemen sartu ditugunak. Hemen guztiak egongo lirateke jarraian, eta lehen helburu eta edukiekin ikusi dugun bezala, maila edo trebetasunaren arabera bereizten dira, bai, adibidez. Hemen A2 batekoak aukeratzen baditugu, besterik gabe azalduko zaizkigu trebetasun guztietakoak. Bai, bai, ikusten duzue. Baina azpi mailaz gain trebetasuna ere aukeratu izan bagenu, adibidez ahozkoaren ulermena. Horiek baino ez zaizkigu aterako. Hemen ditugu, bai? A2 bat azpi mailan ahozkoaren ulermenari lotutako komunikazio jarduerak. Hemen ikusten dugu bakoitzaren ondoan zenbat ikasmaterial dagoen horretarako. Eta, guk, adibidez, pertsona, toki, animalia eta gauzen deskripzioak ongi xamar ulertzeko gai izango da ikaslea, hemen proposatzen dituguna hauetariko bat edo batzuk egiten baditu, bai, hemen dauzkagu, material hauetan dauzkagu, komunikazio jarduera horri lotutako, ariketa, jarduera, bai, bertan jartzen du zer diren. Bai. Eta, bai, horixe izango litzateke, Horiek izango lirateke erabiltzen ditugun bilaketa moduak didaktika gunean.